jaso dut erentzia bidez. Seme bakarra naiz eta jaso dut erentzia bidez. Da hori, azkenen da baserri bat, ez da baserri handi bat, terrenuz ez da baserri handi bat, baina da baserri bat, leheno animalekin lan egiten gendun. Esne begia genduzken, eta esnea balorea galtzen guntzen gero jarri gintzen larre behiak. Eta larre behiak ikusita aragiekin datzaidan gertatzen da prezio eta arabera, azkenen gehiago bultzatu dugu, etxe ingurua garbi mantendu, behor batzukin eta ontz batzukin eta hola. Etxe inguruko terreno belardi bezala mantendu, eta baso ziren lursaie atzea espezie landatzea. Azkenen baserri bat ez da bakarrik mendiko lursaiak da dena. Da edifizioa beha, ingurue eta azkenen paisaia. Gaude, segura justu, segura eta Zegama arteko mugan, justu terreno Zegamai pertenezitzeio, eta da, gure baserria dauken eraskin bat, gure terrenon eraskin bat, justu Zegamako udalerrin. Izena do Martiko bezala ditzaio, beste batzu deitzaiote Maine, baina gu berez deitzaio Martiko bezala izendatzen dugu. Konturatu ginen ondala 12-14 bat urte, pinu intxinisa gorritzen hasi zala bat eta beste. Eta gero, basorkartea jun eta pixkat informatzen hasi eta ikutzako berri izan. Esaten zuen pinun gaixotasune, kanpotik antzetorrela, ez dakitze, pasako zala neguan. Eta zan nintzen zidun bre handi bat, zate azkenen apostu bat egin da, diru asko inbertituta. Eta kontotzen hasi ginen, pinu gaztea, gorritzen naizala. Kostaldea jute zinean, han gehiago zeon, impactoa gehiago zan, bisualki bintzat, baina honea ere seitu baten iritsi zan. Eta honei gertatu da dana izan da, segun ze urtekin harrapatu izun pinu die, aprobetxatu izan dezu, aprobetxamentu bat atea izan dezaioguzu, gure kasun, hemen 28-30 urteko pinu ez zeon, aprobetxatu deu zerbait, baino azkenen honen emaitza izan bartzun hemendik beste 10-15 urtea, eta gehatu geha pixkator erdibiden. Harreman desente daukeu? Azkenen gutzako da laguntza bat bezala, azkenen landarea lortzeko edozein duda daukegula, edozein bestela azkenen salmenta bat egite garaien, azkenen zuhaitz batzu pinui bat edauken balore reala, negoziatzeko azkenen prezio bat bilatu nahi izatezu, eta prezioi jakiteko, idea bat eukitzeko, merkaudan arabera, o lo que sea, zuen gana jotzen dugu, neurketa egiten da, eta azkenen benetako neurrikin, ez da negoziaketan, da alde hortako, gutzako, basorkartea, laguntza handi bada. Eta gutzako zu bezalako sozioak oso importantea dira baita ere. Azkenean baso kudeaketa jasangarri aktibo bat itxena izan bezalako persona gutzat oso importanteak die. Ja. Eta azkenen harreman politie. Guk jaso deun ezagutza baserritikan gehi zuen laguntzakin, uste eta igala gauza txukun egiten, ondo egiten, eta azkenen hoi da, azkenen elkarren arteko harreman batek, uste dugu, emaitza bat emango dula. Ikusten duzuen landare hoi, bigarren landare hoi, dena bezala, aurten urteko gabonetan aldatu ginuzten, eta ikusten duzu, ze landarea daun, ezta? Landarea landare handi xamarra etorri zan, baino, hemen daun lurra eta hemen daun gauzakin, bida. Ze altura hartu duen, ezta? Azkenen dia 9 hilabeteko kontu da, eta da landare bat, oso agradezitu azkenen zu etortzezea eta ikuste zueleko landare bat, emate izu poza, ez da, aurrera zitzeko. Hemen bada sail bat oso lur gutxikoa, harri asko dau, ikusten daun bezala, eta azkenen, sekoiantzako iruitze zitzaidan, ez zala hain lur egokie,
Eta hoi, baso dago nintzen, eta esan ziaten, bai da, zedroa da. Nik egia esan, zedroa entzunda baneukan, baina nekin ze landare mota zen. Eta, bai, hemen aldaitu ditu 350, 380, zedro. Ikusten bezala da landare bat oso gorra, oso adartxue, eta egi esan, hemengo saio honetan behintzat, azalak endutakoik, kortzo eta zainaiz, ez dut bilatu. Ez da sekoia bezalako lehenen urten ez du olako tiroi jo, baina bai ikusten da, aurten emandako puja, eta da, apostu bat, gehien bat, pinu abeton antzea, eta hemen daun lurra ikusita, nahi iruditzen zitzaidan, izan behar duela landare egokina, eta probaiteko landatu iteko. Gu egiten nahi gana, da borresaera bat esateana, zorrak patu, ezta? Azkenen zuk zerbait hartu duzu lurrangatio, lurrak emandako zerbaitegatik zerbaitetekin bat edukizu, eta berriz landaketa bat egitea edo berriz landatzea, esate zitzaion hemen, esaten zaio, zorrak patu, ezta? Azkenen lurrai, beak eman dizuna, atzea lurran landaketa bat egin, eta lurrai berriz landaretza jarri, landatu. Hoi deitzen zaio zorra patu. Hombre, lehen beti baserritarra bere saien parea pista garbitu egiten zen. Baina eske guain hoi bukatu da. Eta azkenen pista da beharrezkoa edozein aktibitateko, bai lanketa bat egiteko, bai bertako basoa zaintzeko, bertako egurra emateko, eta beste edozein aktibitateko, baita mendikarrera bateko antolakuntzan, gurutze gorriko jumar badu bideik ez bali madaka, aktibitate ezin da ejekutau. Eta ni bai eskatuko nukena da pixkat laguntza, ez dakit ze tipokoa, ez dakit nola enbarko litzeken, baina mendibide generalak, esaten dana, printzipalak, mantendu edo txukun mantentzeko, edo sute baten aurren, edo zein desgrazi gertatzen dela, edo jun beharra, min bat norbaitek hartu, azkenen bideik ez palima dau, ezin gehiritxi leku eta hemen Gipuzko ikusita nolako geografia daukeun, bideik ez badaukeu, ez daukeu ezer.